Gari Ugarte, zorionak, Gipuzkoako itzuli ondako podiumena igozea, eta gainera lehenengo gipuzkoarra eta lehenengo urteko lehenengo txirrindulari esan zea. Beraz, lehenengo itzuli hau egiteko, emaitza bikaina zureta. Eskerrik asko, egia esan kriston itzulia izan da niretzat, temporada zai baten ondoren oso pozgarria da itzulia egitea, nahiz eta etapa honetan sufritu eta nire dudak izan, lortu den nire helburua. Nola joan da azkeneko eguna, egia da, Azanza intratable izan dela, eta ezin izan zuela belari aurre egin, baina saiatu zarete eta baita ere podiumaren lehia bizi ibili da egun osoan zer. Hala da, Azanza beste nivel baten egon da, eta gero mortalen arten eduki dugu gure bataia edo, eta nik lortu hirugarren postua, oso sufritua, baina azkenean lortu dugu. Zorionak. Eskerrik asko.